Mendeko topaketa berri honetara. Badakizue zertaz doan hau guk erakusketa prestatzen ari ginela eta Elkano eta lehenengo mundu biraren historioa gehiago ezagutzen, gure gizartean hainbat Elkano identifikatu genitu. Getarriaren jarrerak ikusten genituen pertsona hauen esperientzietan, bide berritan, abenturetan eta adorean ere. Horrela sortu ziren solasaldi hauek, Elkano hauen historiak partekatu nahian. Gaurkoan, Anemiren Miralles eta Xabier Agoterekin daukagu gurekin, eta zertatokigo burura itxasoa, ezta? Handeritatik bideratuko du elkarrizketa eta beraien abenturak hobeto ezagutzera lagunduko du. Mila esker irri tortzeagatik eta eskerrik asko zuri ere. Eskerrik asko, Maria. Eskerrik asko. Bi mikro dauzkagu, nik hasieran aurra biliko dut, gero zuek hartu pasako izkizuet. Arratsaldeon, ongi etorriak eta eskerrik asko konpainiarengatik. Marianak esan duen bezala, mahaiburu hauetan bideak ireki dituzten personak gonbidatu ditugu mahaiburu hauetara. Eta gaurkoan, bi marinel, bi abenturazale eta bi jakintxu ditugu gurekin. Anemiren Miralles, ordiziarra, irakasle izan da urte askoan, orain dela gutxi erretiratuta dago, beraz Ordizierra urdaneta bezala, haintxo urtu zait. Xabier Agote Donostiarra Martine Villafranca bezala. Este adibidea, Ja, amaieragatik, baina, interesagatik, esaten nuen. Han irakasle izan da urte askoan, orain uste dut erretireta zaudela, ezta, berriki. Horrek esan nahi du, nik uste dut Laster kosta ingo zaigula zuen benarrapatzea, eta pora ibiltzen hasiko zaigela berriz. Berak lanean eta bizitza osoan beti tarteak utzi ditu bidaiatzeko, espedizioetan parte hartzeko, gainera, bai lurrez, airez eta itxasoz, ez? Ibili zara eskiatzen, bizikletarekin, piragua, txalupa, ala delta uste dut ere probatu duzula, beraz, tierra marri aire esaten dena, ezta? Uste dut zaldia daukazula pendiente, hori kontatuko diguzu, nik ez dakit ala den, hori entzun nuen behin, zaldiarekin egon zinela Patagonian ibiltzekotan. Besteak beste, Eskandinavian zehar, 3 pauso, 3 norabide espedizio hura egin zuen, talde batekin. 3 pauso, 3 norabide eta 3 medio, ez? Eskia, piragua eta bizikleta, denetatik, ez dakit, piraguarekin ere Yukonen ibilitakoa zara. Gainera, adin oso desberdinetako jendearekin, ez? Hore bilizineten, 20 piko, 30 piko, 40 piko, eta horrek, galetuko dizut gero, baina hori beste enfoke interesgarri bada, ez? Jende nahasketaren hau, segurazki galeoi haietan ere ibiliko ziren bezala, ez? Eta itxasoan, Albaolako jendearekin, Xabierrekin ere bai, eta beste hainbat espediziotan parte hartu duanek, bai Galiziara joan zinetenean, edo Irlandari buelta eman zeniotenean, Arraunean, Bela, eta apaizako beto espedizio sonatu hartan, ez? Horrek uste dut asko emango digula hitz egiteko espedizio horrek, ternuak, eta ez? Gero uste dut, arraunlari izan zinela lehiatzen San Juanen, ez? 53 urterekin. Ja ez ez gogoratzen. Ez zuaritzen zinean, kontinentea gertuago zeuden, baina zorien dela gutxi bilizien. Batelera lehenengo berroita mairu urte zen usen berroita malau. Orduan zinean Narronaren promesa berri. Ikusten duzu ez diola beldurri. Nire ekarpen oso importante izan zen San Juango batelera famatu goien, bultzatzaileak. Bestela, bere ekarpenak nik gabe etzian egongo, ez zituzten kontxo horiek irabaziko. Ni beti gero irabazi dituzten, bandera horien aritxo batzuk nerea bat. Aritxo batzuk. Ikusten duzu gauza asko bultzatzen dituela anek eta gure bultzatuko gaitu gaur, ez? Zure espedizio kide batek esan dit, beti izan zarela espedizioetan eta momentu zailenetan gogorra, fizikoki, mentalki, lan gogorrak egiteko preste ontzeala, badukazula taldean ibiltzeko kemen hori edo indar hori, ez? Ez dakik, hori hitzaingo dugu horretaz ere, baina ikusiko dugu.
Xabier Agoto Donostiarra Martin de Villafranca bezala, burua bere lekuan daukala oraindik, naiz eta batzuetan nahiko airean ibiltzen duen. Zu ere, ane bezala, Pasaiarekin oso lotuta zaude, ez? Ez da kasualidadea, gure itxas historian oso gune. Guria zan, Donostiarrena zan Pasaia. Donostiar imperialista da, gainera. Donostia, make Donostia great again. Martin Franca Donostiatik abiatu zen, ez da Pasaiatik, izan. Pasaiako portua, parentesi artean Donostiatik. Bai, da. Baina, zuri beste bukaera bat opa dizugu, Xabier. Martin de Villafranca badakizue Islandian gelditu zela tripa ustuta uste dut, ez? Bai, Zu nahiko ondo zaude hori. Bai, osorik hobeto. Badakizue, Xabierrek, Euskal Herriko historia eta kulturari sekulako astinpla mandiola baita ere, olarekin batez ere, ez? Eta gainera, Euskal Itxas Patrimonioa sustatzeko enfoke oso erakargarri batekin, ez? Oso dinamikoa, ez museo batean itxita gauzak usteko idea horrekin baizik, eta beti abentura eta bidaiaren bidetik, ez? Txikitan hasi zen kezkatzen arreta izaten egurrezkontzi tradizional horiekin, eta hemen desagertzear zegoen ofizio hori ikasi nahi izan zuen, Estatu Batuetara joan zen hori ikastera, eta han, ofizio ikasteaz gain, mentalidade berri bat ere uste dute ekarri zenuela, ez? Edo ekarpen hori egin duzula hola, itxasontzi zarren erreplikak egiten, espedizioak antolatzen, zuek biokibiletako haietan, orain San Juan Galeoiarekin. Nik azteko galetu nahiko nizueke bioi, ane, nola hurbildu zineten zuek itxasora? Zu adibidez, Ordiziakoa zera, barnekaldekoa, eta nola izan zen zure lehenengo gerturatze prozesu hori itxasora? Zerk erakarri zintuen itxasotik? Igual entuten da... Ondo entuten da... Bai, beste legabea da. Ni Ordizitik Lezora junintzen bizitzea, ja duela 30 bat urte. Eta itxaso gertu dago, baina askotan itxaso gertu egoteak ez du esan nahi, gertu, baina fisiko, visualki. Gaur da, itxaso ikustea eta gero beste bat, itxason barrena sartzea edo sartzea. Eta beste, goieptar bat, baina beste laumati Josu, beste Tolosako kide batek, sartu nindun pizka bat. Zebeak proposatu zigun, Piragua Leno Anderrek proposatutako piragua, hiru pauso, norabidea, eta orduan hasi ginen, hori egitekotan prestatu inbarko dugu, eta hasi beharko dugu piragua hartu, eta pizkat itxason sartu, hasieran kostatik gertu, gero pizkat barruago, eta entrenatzen hasi ginen, eta pizkat hortik. Eta baina, bidaiatzeko grin hori beti izan duzuna, nondi dator, etxeko erosotasun hori usteko, zergatik ez zera etxean gelitu lasai eta eroso, zergatik izan duzu beti itxasoa ikusi, eta benga, piragua batean sartu, eta Eskandinavera joan, edo Yukon ibaia jetxi, edo itxasoak badauka zerbait bultzatu zaituena horretara, edo bestela zure bizitzan? Nik uste dut ez dakit, zaila da, askotan gauza barrutik sortzen zaizu, eta egiten dezu, baina pentsatzen jarrita, batzutan dut dezu, nik uste dut, dala, berdin zait itxasos edo eskitan edo bat naturak asko gozatu bat zaizu natura, eta gero, naturara gerturatzeko beste modu bada. Hor zaudenean, askotan Xabirin koketatzen da, edo hor terrenoan edo, nolabait bihurtzen zea edo sensazioa ez du benetako gizakia zela. Oda, zure lehentasunak dira benetan gizaki bate lehentasun primario esaten dian horiek. Eguneroko bizitza normalen ez dituzunak. Gure lehentasunak dira batzutan oso, ez dakit. Bigarrentasunak, ez? Hori da, eta orduan, olako egoeratan jartzen zeanen, nolabait, zaude, benetako, hau da, esatu dira, hemen goazea. Eta nik uste askotan asko egin zegula, nik hortik joko nuke. Denborarekin badu zer ikusia ere, denbora. Zenbat eta hobeto bizi, uste den interpretazioa da, baina iruditzen zait, ez gala konturatzen denbora horrera egiten egiala, erosotasunean bizi geha, baina horako abenturetan, itxasuan, edozein
ordu, minutu, segunduak batzutan ere bai kontagarriak dira. Sentitzen duzu momentu oroko garrantzia. Hemen beti entretenituta bizi gehala, eroso bizi geha, baina da invernaderoko fruta bezala, gero ez dakala zaporirik edo ez. Guziatzen egia, gure zaporea bilatzen, olako abenturetan, eta nik uste importantea dara bizitzen jakitea ere bai, edo ze horrek bizirik mantentzen zaitu, edo horrek neurri batean eri behintzat, erakusten dit bizitzaren garrantzia zenbaterainoko garrantzitsua da, eta zenbateraino maite dezun beste hori anutzi dezuna edo ez, irikitan zaudela ikusteko berriz, eta importantea da, ni behintzat reseteatu iten hau, eta horretzatu benetan, benetako beharrak zeintzu dira. Eguneroko biztan normalan beharrak dira beste batzuk, baina benetan benetako gure beharra dira edo norbaitek kanpotik jarri dizkigunak, ez? Eta holako lekutan, eskola denborarekin batea eta dana, da hori, eta zeintzu dira zure premiak, arriskutik babestea, ez dakinua iristea handezulako, babesa, janaria, eta zen dut, hau egia, ez? Eta azkenean, animali horitzaki baten... Eta gero hemen bizi zaretenean ondo ohitzen zarete eguneroko martxan. Zu gero, eguneroko lanbide izan duzu, ez dakit oso faltan daukazuen, ala tartekatzea gustatzen zaizuen, bizitza normalago bat, gero viajekin eta bat. Hombre, nik uste erosotasunera ohitzea erresa dela. Gero, bai momentatuan falta montatzezula, baina erosotasunera erresumotatzea. Baina gero, Xabik esaten duna, gero tarteka baina baitzezula, ostras, zerbait... Zumeza baina, Xaber, burua gauza askotan daukazuzu beti. Bueno, nik esan nuke galdetu diazun hori gorazten dit, Mikel Laboa kantatu zuen abesti batean, ez zure bihotza da nire ingura, eta nire ingura dia nire lau alabak. Horrek uste nau legorrera, ez? Zeni bestela niri esaten nion, espediziotan egon gehan bakoitzan nik jarraituko nun, baina zalantzari gabe. Nik beti izan sensazioa espedizio horietan, hasieran, pixka deseroso, nekatu iten gala gehiagir, izan da momentu bat, gorputza egiten dela, burua ere bai, egokitu iten geha, eta jarraitu nahi dezu, ze gozamena da, gozamena. Eta sensazio honen arentzako, hori, Xabik esan hasieran, egokitun behar dezu, zaude, erosotasunetik zatoz, eta koste egin da. Baina gero, konturatzea, lau gauza dituzula, lau gauza horiekin nahiko ez zula, gaina lau hierotik agian bi sobran dituzula, eta bi horiekin, pasaitezkela... Ala ere eskerrak hemen bizi geran, hori esan beharra dago, ze bidaiak ere akusten dizu mundukoa nolakoa dan, eta ez da oso xamurra, leku askotan, orduan egia da, gure gizarteak eskaintzen digun erosotasuna eta bizikalitatea ere oso estimagarria da. Baina, reseteatzeko behar hori nik behintzat oso barneratuta dakat, eta nik uste dut, eta Elkanoren aritik pixka bat, pentsatzeet, irakurrita, Elkanoren goraberak, bere bizipenak, nolatan lehenengo despedizioan gutxi batzuk izan zirela iristeko aukera izan zutena. Jende gehiena bidean gelditu zala, handikari urteta berri zenbarkatzen da. Jakin da oso aukera gutxi azkala eta la izan zen, zehan gelditu zen, bidearen erdian. Baina badago zerbait, grina bat, abenturak badu zerbait, gu egia esan, gizakiak kobazulotik gatoz, gero nomadak izan gera, eta nik uste antropologa dioten bezala, denbora gutxi da, gaur egun bezala bizi gehala, ez? Orduan, hau barrun, zerbait atabikoa eramaten gaituena, mendiaren beste aldean zer dagoen ikustera, ez? Edo horizontearen beste, hortzimugaren beste aldera. Eta ikuste hori dara. Bai, nik ezakit, zuk dei hori sentitu zenuen, gu orain gauden leku hau, zure hautzaroan oso berezia izan zen, Donostiko portua, ez? Kontatu izan duzu, ezakit hor sentitu izan zenuen, dei hori, zer zen zuk 8-9 urte zenituenean portura etortzea, zer zen zuretzat?
Bueno, nik askotan kontatze ez, benetan oso sartuta dakat irudi hori, ni amaratarra naiz. Ordu, bueno, amara, eku aseptikoa denez. Itxasoari da urari jatako. Bueno, urumea aurrean neukan beti, lehiotik urumea ikusten genuen etxetik, eta nik beti oso kuadrilla zalean nintzen, txirrindetan ibiltzen ginen, baloiakin, baina aldiro, kaina berartzen dut, eta bakarrik etortzen nintzen honea. Banekin, besteak intziala etorriko, eta 8 urte, hola inguru horrekin, beti hemengo eskaileretan jartzen nintzen, eta arantzan jartzen nintzen, pantxitoak harrapatzen, eta lako txikikeriak eta kabusiak eta lakoak, baina denbora pasala konturatu nintzen, ni benetan hemen egon nahi nuela. Garai hortan, Donostiako kaia zalako beste mundu bat. Zan, izugarria, zuek, batzuk ni baino zarragoa zeate, ezagutu bezute, zertzan Donostiko portua. Zan, nik askotan ere konparatzen dut, gaur egun, abioi hartu, eta Senegalera jutia bezala. Ni behintzat hori sentitzen nuen amaratik etorri eta oinez, 20 minutuko txangoa, baina netzazan beste mundu bat. Eta hor egon nahi nuen. Zer zegoen mundu horretan? Arrantzalea, Bajurako junta etorriak, hemen gaina beste portu batzuetan ez bezala, adibidez Hondarribian, antxua, berdela eta atuna. Hemen zen bazterreko arraia. Bazterreko arraia, denetarik. Kajetan zegoen, euskal zer. Emakumia, karrasika, arraia saltzen, saregileak, gela fabrika, benta, izugarri. Zan, pilpilean zegoen leku bat. Gaur egon, zoritxarrez, bere nortasun guztia eragaldu duen zerbait da. Oso erosoa da, helatua jaten ibiltzeko, baina usaiak galdu dira. Zoritxarrez. Zugane umetan alako inspirazioak izan zuen, ez dakit, paisaje bat, liburu bat, historia bat, kanporako mapa bat, kanporako grina gaztetik piztu zizuna, nola izan zen hori? Bai, baina nes, hola, ametsa, nik uste, han Goierritarrentzat lehenengo zea dela, guretzaten txinduki eta aralar. Hori da zure lehenengo, ez? Zure eskape, eta orduan ala zan. Orduan, azten zea poliki, oso gauza txikitatik, agarraputen, edo gero beste aldetik, gero elkartzen juten zea gusto horiek dion jendekin, eta juten zea, baina nahiko modu naturalean, ez? Ni ez nintzen hasi, ni gero ondi izandakoan, nahi dut, juten zea, eta pauso txikiek emanez, batak bestera eramaten zaitu, eta orduan, baina oso modu naturalean. Eta, iritsiko gara elkan horren ganata hola, baina prozesu horretan, zuk esplikatzen duzu ametsen kutsen teoria hori, ez? Hori esplikatuko dugu zuen nola den, uste dut esplikatzen dituela gauza asko, ez? Bizitza nola enfokatu, zuk teoria hori garatu zenuen, ez? Bai, astuta doket, baina ez, netzako ametsen kutsa da ditugun bizipen guztiak, bizipen on guztiak, dikoaz gu barruan dugun kutsa bat elikatzen. Orduan, hor nola bai juten zea, eta hor sartu dizu zure ametsak, zure egin nahi dituzun gauz guztiak, ez da? Gero, noski, ametsoiek elikatu behar dira. Batzutan, ditugu ametsak eta gauz politak iteko gogoa, baina hor gelditzen dira. Hurrengo pausua da, horiek betetzea, ez da? Orduan, nola baz, nik pentsatzen dut, horiek berez ateratzen diala, zuk horiek ondo elikatzen badituzu. Nola elikatzen dituzu? Eguneroko momentu normal horiek, edo normal horietatik, alik eta gauza positiboatera, eta orduan, horiek, nolabait, kutsara sartzen dira, eta horiek jaten dira germinatzen, hori da, nire pedala da. Eta orduan, iristen da momentu bat, hau da, eguneroko bizitzako pauso guztiak disfrutatuz eta aleginak eginez, eta horiek dira gero beste amets handi horiek egia bihurtzen dituztenak. Jada, lan dutza. Baina, adibidez, ternuara joteko txalupa batean, beste kutsa batzuk endu behar dira gainetik, ez? Zuk adibidez, lan finko bat zenuen,
erabaki hori jende askok esaten du nik egingo nuke, baina gero egin behar da, ez? Lana utzi, baina eskatu. Eta askotan, ametsak ere, edo amets kutsa horiek oso polita dira, hola, lazo gorria jarri, eta bera ze polita da nire ametsa. Baina lazoa iriki, eta atera barruan dagoena, eta venga, barnoa opariz disfrutatzea, eskatzen du zure aldetik beste pauso bat. Ze askotan bida ze polita da nire oparia hor, baina hori hortik ateratzeak eskatzen du hori da. Aurrera pausua, eta bai, batzutan dira, Xabik esaten duen bezala, bere familia hemen ustea. Edo zure lanan eszentzak eskatzea, beste beti eskatzen dute, bai. Adibidez, Xabierrek gaztetan egin zuen eskapadura estatu batutara, niri gogoratortzen zait, Werner Herzog zinemagilearen liburu baten izenburua, Conquista de lo inútil. Zu joan zinen estatu batuetara ikastera inutila zen ofizio bat. Egurrezko ontzi tradizionalak egitera, inork ez zuen behar ofizio hori. Orduan, gauza inutilak egitea probetxuzko gauza bada, Xabier? Bueno, behira, behintzat egia da helburu horrekin bakarra nintzela, baina motivazio hori zeukana ez, zer gaur egun aktore asko daude eta margolari artistiko asko, eta gutxi batzu dira, hortiko gibide bihurtzea, ez? Munduan gaude, normalak zeatenak, eta gero gaude artistak, edo ez dakit nola, nik egia esan, txikian nintzanean, kontuatzen nintzen, ume gehiena izan nahi zutela bombero edo lakuak, eta miresten zituzten trenak, zenbat ume dira, tren zalea dienak, nik maite mindutan nengoen hemengo egurrezko batel xumekin eta arrantzako vaporekin, eta maite minduta, ikaragarri, ikusten nun obra de arte bat. Eta konturatzen nintzen bakarra nintzela, ze jende guztiaren zian txalupa zahar batzuk, eta garai hortan ordezkatuak izan ziren, hasi zian izaten plastikozko poliestarreko gaur egun dauzkagun itxasontzia hauekin, nahiko impersonala dianak eta hausairik ez dute, eta ez dute harimarik, ez, dia objektu inerteak, ez dakik, ez muitzen dia, baina nahiko aseptikoak, ez da, ni izango naiz, torkizunean hauek bizirik mantenduko dituena, eta, zentzu gabek eri bat, gaina dola 35 urteko kontua dira, are okerrago, beste gizartea zan. Eta, hemen lanbidea ikasi nahi nuela ez dinduten hartzen inunez, ontziolak itxita zeuden, eta, konponketa lanetan bestik ez, eta entzun nun, kasualki, estatu batuetan, itxas museo der batean bazegoela eskola bat, ontzigintza eskola bat. Ara jo nintzen, eta eskerra jo nintzela araz, nintzat izan zen revelazioa. Batetik lanbidea ikasi nun, oso formakuntza ona eskintzen zuten eskola hortan, eta gero bestetik ikasi nun itsasondarearen kontzeptua. Hemen ondarea o patrimonioa zan etxezarrenak edo elizanak, hortara mugatzen zan patrimonioa, baina itsasoa ez zan patrimonio hori, ez zan. Gari hortan, gaur egon, bai, ez. Orduan, hori ikasi nun, ikusi nun gizarte bat oso dinamikoa sektore horrekin, itsasondarearen sektorearekin, ikiston itsasontziak zeuden, nabigatzen zuten, oso formato dinamiko horrekin, eta zen ara, hau da, Euskal Herriera ekarri behar duguna. Gero bestalde batetik ere kutsatu nintzen haien izakerarekin. Amerikanoa dira oso etxeos palante, oso, bai, hola dira. Eta hemen nahiko ezkorra dira, han oso baikorra dira, herri berria dalako, netzat izan zen revelazio bat, pero hemen amerikanoak aipatzitugunean, beti ahots kritikoak entzuten dira, eta bombardeatzen dutela mundua, eta hola, guke bai ingoen duke, izango baina badute denok bezala, alde hona dutena da hori, diala makina batzuk, eta ez dutela autozensurarik. Amets bat dakazu, helburu bat, eta aurrera egiten dute, eta ez dia hoten hemen askotan hoten gehan bezala zai, haber,
aldamenekoa noiz etorriko zaigun esatea, hori ez dela ideia hon bat, hobe dela ez egitea, bueno, benetan, kontrastea hemengo izakerarena eta angua da izugarria. Eta orduan, batetik lanbidearekin, bestea ondarearen konzeptuarekin gero, sena horrekin, albola sortu gero. Hori da, pixkat, hori da, beste lekuetan ikusitako eredua, baino, hobetua. Gure, batetik, hemen da, izan dugun problema izan da, aurrekaririk ez diala egon, hau da, guazi ginen, batela hauek, babesten eta bat, baino beste aldetik, dana egiteke dago. Hori aukera bada, eta batez ere gure kasuan, gure itsas historia da, bereziki ederra, bereziki garrantzitsua, eta nahiko lukete, beste inglesak eta nahiko lukete gure itsas historia izan. Nahiko lukete, baina ez dute, hori guria da. Guri dago kigu zeintzea eta balioan jartzea. Batzutan edera konsiente, ez? Ez gara bat ere. Solasaldi hauetan parte hartzen dutenei, galdetzen diogu, ea nola imaginatzen duten, Elkanoren garaiko espedizio horietan abiatu ziren pertsonaien bizipena, nolako izango zen, mentalidadura hori dela 5 urte, ez? Teknologikoki, fisikoki, mentalki zer izango zen abiatzea jakin gabe, edo jakinda segurazki etzirela bueltatuko, oso ondo jakin gabe noraino iritsi bat zuten, nondik nora. Baina zuek bio zarete aproposanak segurazki hori galdetzeko, ze zuek biok parte hartu duzue Apaizako Beto espedizioan, propio, orain dela 5 urteko baldintzak berriz bizi nahi zituen espedizio batean, ez? Orduan, lujo bada zuek hemen izatea, galdetzeko, zer zen, orain dela 5 urte, itxasoan ibiltzea, halako, kasu honetan txalupa txiki bat zen, baina ze irudipen, ze sensazio dokazue aspaldiko historia hortatik, zer miresten duzu edo, zer karritzen zaitue gehien, ibilizareten moduan ibilita, nola ibiltzen ziren orduan, gu baina, Apaizako Beto egin genuenean, asmoa zen, ahalik eta gehien gerturatzea beraien bizipenetara. Orduan, ontzia zen, han uretan redbeien asaltutako txalupa baten replika, baina baita ere jazkera, jantziak, janariak, denak nahi genuen ahalik eta gehien gerturatzea orduko egoeretara bizipen horiek askoz errealagoak izateko. Orduan, ala genuen, baina ez dugu astu behar ez da inoiz aire bezala. Eta gero, esan behar da, gu ibilitako ingurua gozada bat dela, nahiko garai hartan bezala mantentzen delako. Egun askotan, egun gehienetan, ibiltzen ginen navegatzen, eta askotan ez daiteten, duela, 5. mendean, hemendik ibiltzen zienak ikusten zuten gu orain ikusten egian. Alde bakarra ez genituela baleak hiltzen. Hori da, ez baina esaten ze suerte... Ezitzen utelako. Baina ze suerte, oinbeste denbora, eta karo, batetik, eta beti aktorek beti esate dute, jantziak laguntzen dizula paperen sartza, eta guk esaten duen gu jantzita lehen bezala, edo laguntzen dizu, eta gero, kanpora begiratu, eta zautu eske, gauza bera ikusiko zuten, ez? Jarafun ordurako, gaiari buruz publikatuta dauden liburu danak ezagutzen genitun. Orduan, guk geneukan ideia Terranobako Balearzalen historiari buruz zan, edo zeinik eduki dezakena, ez? Baina gero, espedizio horren helburua zan, barneratzea, bizitzea, eta nik egia esan, entzat oso baliotsua izan zen, ze joatzen naiz, arraunean ari ginenean. Belakin ibiltzen ginenean, baizea alde genuela, ibiltzen ginean, toaletxe. Pasada. Horrengo gunean, haizea kontra, edo korrontea kontra, eta arraunean, ikagoen aletxe. Igual, 10 ordu, arraunean, 20 itsas mila egiteko, horreko gunean, igual belakin, egun itsas mila ingenituela ez. Hola zan. Eta nik, holako goratan arraunean, eta ez da nekiak inezaten, eskerrak ez daukagula bale bat hemen remolkian. Balea pisatzen zituzten 60 tonela da, orain dugu. Zer izango otezan, hola ibiltzea, baina balea, behin hildezula, horrek ebai eskatuko zuen energia pixka bat, gero,
Gero, eramatia, remolkian, ondartzara, labeak zeuden tokiraino ez. Eta orduan hasten zea pentsatzen arraunean izan bitartean, entretenitu behar dezu burua, eta orduan hasi nintzen, imaginatzen nola ingo nukenik, momentu hortan, ezinian genbiltzala, nola ingo nuen nik, harrapatutako balia kudeatzeko. Pentsatzen nintzen ez, gura bota, zer, zai egon, haizea noiz aldatuko dan, berriz itzulita, bale hartuta, hola ibiliko zian zalantzarik gabe. Holako burutazio asko genitun, eta Jon Maia bertsolari etorri zala gurekin, beak ere bere ekarpenak egin zituen, gure kronista bezala etorri zan, hau kontakizun bat dago eta ezagutzen eman behar dugu, kronista bat behar dugu, eta esan zu bezalako perfila duen norbait ekarri garrian, izan nun, 16. mendean, ez zegoen kazetaririk. Kronista izan. Kronista bai, baina izan gero, zer izango zen kronista naturala, bertsolaria. Bertsolaria, balentzi baten, baina badaude, balea zaleen bertsoak badaude, gari hortakoak, bertso guztiz ederrak. Eta eraman genuen gure bertsolaria eta beak, ateazun konzeptu bat, ateazun sentimenduen arkeologia egiten eginela. Eta gira da, ze hor, sentiko hortasun bat garatu genuen, gure arbasoekiko hurbiltasun bat, iritsi ginenean Erreilbeiko Euskal Baleazaleen hilobietara, 150 bat gorpu daude hor, urteatuta anonimoa direnak, izan daitezke, gure zein hemen gaude nuen arbaso jakin batzuk. Baina, izenik gabekoa dira, eta antzeuden 150. Eta goatzen dut eguna, jone pertso edar batzuk bota zizkiela, barrutik, eta hori da ez, sentimenduen arkeologiare bazegoela hor. Eta izan zen oso bizipen aberatsa, batetik teknikoa, ze menperatzea lortu genuen txalupa, bere belakin, dola 5 urteko euskal txalupa bat, arkeologoak atatzen dute urazpitikan, gero eraikin behar da, egin genuenean, gero nabigatzera joan behar dugu ez, eta nola nabigatzen zuten olako txalupa batian. Gainea gai hortan oso famatua zen txalupa bat, garai hortako kronistek askotan aipatzen dute euskal txalupa, berezia bezala. Ze berezitasun ditu, guk bizitu genitun, hori bi ginen ia 2 hilabetean zehar. Gainea hasieran komplikatu bat zen, ibaiaz ginduatzelako, orduan hor ibaiako esatean kriston korronteak sortzen dira. Orduan, justu, eguneko momenturik onenean nabatzeko, korronte kontratzen, eta orduan, eta igual, eta geldirik egon hartzen duen, ibaiaren korrenteren kontra ezin da joan, kriston korronteak sortzen zian. Eta gian, navegatzeko momentu honena zen, gaueko 12-tatik, urrengo goizeko 6 arte. Orduan, egun osoa etxoiten, marea etxoiten, eta gaueko 12-tan hartu traineroa bere kandelatxoarekin, kandir bat eta kandelatxoarekin, eta goizeko 6 arte, edo urrengo marea arte, edo tokatzen zen. Orduan, hori ere nahiko ikasgai da, lehen zaten nola naturak agintzen du eta nogabai konturatzea, ostras, Begira, lehen aurkitu dut, abiatu aurretik egin zizuten elkarrezketa bat, eta hau esaten zenuen. Mi mayor temor se centra en que nos toquen días de lluvia y frío, la peor combinación que se puede dar, porque las prendas de lana y lino, cuando se mojan, cuesta mucho secarlas. Además, dentro de la embarcación no hay opción de hacer fuego, etc. Creo que kontatzen dut, claro, beti babesi gabe zoaztela. En cualquier caso, mi mayor deseo es que contemos con buena mar y poca lluvia. Sei aste izan ziren, ez? Ez dakit gero nola suerte izan zen duten, faktoreak alde, kontra, oso gogorra izan zen, ala ez hainbeste. Denetik, nik uste denetik izan den dula. Hala ere, itxaso, nik uste hortan denak igual ados egongo gehala, okerrena ziala lehorreko egunak. Hainbat egunetan ezin ginen atera, oso bezala, temporala balin bada ezin atera. Eta nik uste, ze itxaso txarra donean aurre iten diozu. Ordu gutxiago, baina lehorran egotea
zai, eta nik uste Xabirekin nerekin ados dagoela. Gaina ez dakizu 5 egun izango dian, 7 edo 10. Bueno, gero ere oso ekitaldi zaleak gera eta komunikatzaleak gera, eta orduan antolatuaren neukan, harrera bat Red Bayen espedizioa hasi izan Quebecen, hiriburuan, orduan, hanek izan duen bezala, San Lorenzo ibaia dana beraino jetxi genuen, eta gero, egokitu zitzaigun, Terranogako mendebaldeko kostalde oso igotzea Labradorreaino, sekulako bidea. Eta kontua da, egun jakin batean ustailaren 15-ean, ustailaren 15-ean, antolatuta genuen gu geuk antolatuta Red Bayen Kriston festa bat, euskal festa bat, eta bagenekin, hor gero euskala lagunak, familia, bertsolariak, trikitilariak, txalapartalariak, Kanadako autoridadiak, eta perdón, karo, gertatzen zen, ekaitza etortzen zala, eta pasabar genitula, batek daki zenbat denbora, zenbat egun portuan zain, eguraldiaren aldaketaren zain, eta hori izan benetan oso angustioso. Nik uste gehienak 5 izan zirela. Iritsi ginenean, ontzia iritsi gabe zegoen. Eta testuingurua ere bai, nik uste interesgarria da, ze irten ginen egun hortan, bilera tekniko bat antolatu ziguten Kanadako gobernukoak, Pars Kanada, dia San Juana eta Txalupa arkitu zutenak, eta jakina haiela ondu ziguten, bidaia pixkat antolatzen, komunikazioarekin batez ere, baina egokia ikusi zuten San Lorenzo ibaia ondo ezagutzen duen pertsona batekin bilera bat antolatzea, karta nautiko bat jarri zuen mailaren gainean, eta oso deigarri izan zen nola, jende gehiena pentsatzen zuen zoratuta ginela, ezin zala egin, hilko ginela, itoko ginela, eta gaina aditu honek esan zuen, hau da, aldiro erabiltzen zuen hitz frantses bat, dala meurtrie da hiltzaia. Hau da hiltzaia, lekua, hau da hiltzaia. Eta nerekin, etzineten dana, baina Andoni zegoen nerekin, Andoni Etxarri, endaiarra nerekin zegoen, eta zepea arduratzen zen pixka guri segurtasuna eta zebai, eta flipatuta zegoen. Hiltzaia. Eta bain dikan genitu 2000 kilometro egiteko txaluparekin. Eta, azkenian, iristea lortu genuen, istripurik gabe, eta oso esperientzi aberasgarri izan zen. Olakoetan, zer izango zen, Elkano eta Magalian ez dagoen gare horietan, olako bolada txarrak iristen zirenean, elkar bizitza, edo hotza delako, edo guztia, edo gozea, edo aserrea, edo erabakiekin ados ez egotea. Olakoetan zer ateratzen da? Guk espero, lehen aipatu zu eguneroko bizitza akoltxatu hau. Horrelakoetan sumatu zenuten, bai zuek, bai ingurukoak, ez dakit, nola gestionatzen da hori, ze sorpresa deskubritzen duzu, zure buruaz, beste buruz? Bai, erosotasunean eta lehenengo astebeten denakea oso denakea dana. Gero... Bigunduta daude. Bai, denak konportatzen geha gutxo gara, baina gero denborarekin eta gero premiak balimadia, gozea balimadau, hotza balimadau, ez badakizu ziur nun lehingo eduzun, hori da, ez? Orduan ateratzen hasten da, bakoitzaren, bere inseguritateak eta bilturrak eta normalan bezala. Orduan, nik esango nuke, gurean eratea zila, baina nik uste talde bezala oso ondo funtzionatu genula, eta emantzula humorerako, eta gero, nolako bizipenak izan dituzun egunean zehar horrek ere asko iten du. Eta gehienetan, arraunean, gogorra izan zitekeen, baina gero tarten bat zenon, belako tartetxo bat, eta Jon Maiak esan gure belapeko tertuliak dela altza, eta han belapeko tertuliak ziren. Orduan, nik esango nuke bai sortzen direlako, baina gure kasuan... Gure kasuan etzian sortu, zorionez, gu misio batean ginealako. Misioa da kasunean, ez da kasu alperkeritako tarterik, eta aurre egin behar dezu, eta kasu jende hori da nazai,
uztailaren 15 egon behar dezulan, eta oraindik Kase Kriston zaude, eta egun osoan okupatuta, egia da tertuliatxo batzuk izaten genitula oso eguraldi onarekin, eta izea alde genuenian, eta hori goten ginen pixkat urdai azpikoa jaten, eta dotxo pixkat edaten, baina beste da, talekete pego, arraunari eta beti lehertuta, orduan okupatuta. Eta hori da, horregatik ikusiko zute piraten edo itxasoko pelikuletan nola kapitaina jartze ditu danak belaunikoz garbitzen kubierta, ez? Hola, hori da okupatuta goteko, ez da garbitzeko, da alperkeria dalako txarrena eta hor jendia azten da hor burutazioak egiten, orduan gu beti okupatuta hon ginen, eta... Motinik gabe. Ez, ondo eta beste espediziotan izan ditugunak bai, hola izan da, Ez hor, ez dakit taldearen barruan funtzioak, aginteak, zu kapitaina zinen, hori nola esateet, motinera esan de bromatan, baina gertatu daiteke erabaki bat hartu behar izatea, norbaitek hartzea, ez dakit hori nola egiten zenuten, zuk erabakitzen zenuen beste baino gehiago, ados ez ados egon. Hor, ni nintzen kasu horren kapitaina eta nik erabaki guztiak hartzen ditu nik. Hor ez dago demokraziarik. Hemen ohituta daude, eta egia da, jende askori txokatzen dio, nik beste batzutan nabigatu izan detenean beste norbaitek, arduratzen beste norbaitek, ala zan ere bai. Itxasuan zaude, eta hor txorakerik ez dago. Eta hor ez dago, benetan ez dago demokraziarik. Bakoitza daka bere ardura daka, eta patroiaren ardura eta arrantzaren artean hola da, patroia da, erabakitzen duna, dana. Okerrena da, itxasuan da, patroiak askotan itxura egin behar du ere bai, ni tokatzen zaitenean, ni askotan ez dakit. Kanadan gaude, ni aurreneko aldia da hor nagola, bere garaian ere bai Irlandari buelta osan begirean arraunian, beste abentura batean, eta hor zaude, hemen bintzat ez hau, ez du kostaldean, ez dakizut, hango eguraldiak eta gorronteak eta ez dakizut, baina dakizunaren itxura eman berezu. Hori da, benetan, azten baldin basea, baina holako txalupetan danak zuri begira daude, danak atzera begira, horretik da babor eta estribor, ez dakit hori dakizuten. Baborra eta estriborra esaten da, niretza patroia aurrera begiratzen nahi dela eta arraulariak atzera, nire eskubia bestean eskerra da. Orduan nik esate baita eskubi, besteak ulertuko duten nahi dutena. Babor da beti baborra eta estriborra da estriborra. Orduan, nik zalantza baten aurrian, ez dut zalantzati baten aurpegia jarriko, keinua jarriko ez. Seguru nagoenarena jarriko beti, eta hori behar du patroia. Hori behar du, konfiantza zabaldu behar du tripulazioaren artean. Hori oso importantzia da. Eta gero, patroia dauzkala, bere kontrabeixua, laguntzailea, konfiantzazko pertsona dana, edo beste norbait arduratuko da, intendentzia, edo beste norbait arduratuko da, komunikazioaz, eta baina, bakoitza oso definitua auki behar ditu bere ardura. Nik uste hori oso importantea dela itxason, eta, jamintzat albagoan, eta hori oso asumituta dago. Patroiak agintzen du, baina behar du ardura, behar dauka informazioa, eta behar kontrolatzen ditu, orduan, beak esaten duna, zu badakizu tripulazio osoaren ziurtasunagatik eta ziurtasuna eta lortu nahi den helburu hori lortzeko. Eta horrek ematen dio tripulazioari segurtasuna. Eta tripulazioa seguro sentitzen bada, orduan, helburu iristen zea, betetzea. Baina, importantea da, izugarrizko konfiantza ukitzea patroiarekin. Ez zineten amotinatu da duan. Eta gogorik kapitaina botatzeko. Ez zai interesatzen amotinatzea. Ja, hori kapitainak esaten du. Zurutakoan zaude, patroia pixka preparatu da, baneratu du, ezautzen du ruta, bestea baino informazio pixka gehiago badaka horretik handa patroiak asko hortan ez, hola izaten da. Askotan gurekin etortzen dian nabigatzea, itxasua oso gutxi ezautzen du jendea, adibidez, gurekin terreno bara etorri izan motxua eta ondarra, eta behar etzun sekula izan esperientziarik itxaso, gurekin pixkatibitakoaren pasaia, baina, behar zesan behar du. Hor, terreno bako kostaldean gaudenean, zesan behar du motxo, konformez baldin badaude. Ez errez. Pixka bat gehiago jakinta ere.
pixka gehiago jakita ere oso ardura potentea da, eta... Bai. Orduan, zergatik gertatzen ziren motinak espedizio haietan? Bueno, hori... Lehorrian gertatu zen, San Julianeko noiz izan zen. Zuk esan duzu, 5 egun horietan 5 hilabete pasazitu. Zuek 5 hilabete pasabarba zenuten igo lagotina den Bai. Han norbait urkatu zuten, San Julianen edo. Negua pasatzen egon zirenean. Lehorrian dana berdin. Dana berdin, hor kapitaina edo zein egoera berdinean daude. Ba, eta guk erabiltzen dugu beste zera bat, itxasuan ezin da diskutitu. Gero lehorrean, pues, kapitainari edo beste ondoko marinalari zerbait leporatu behar bai ezu. Esan behar duzu, pasuk ezu, lehorrean. Itxasuan ez dago diskusio. Eta nola zen, iristen zinetenean, harreman izan zenuten bertako jendearekin, ez? Eta zu, badakoz esperientza bidezane, Eskandinavian edo Samiekin edo Kanadanako jendearekin, nahiko modu deigarrian iristen zineten lekuetara, ez? Nola zen harremanura? Zer zekiten zuei buruz, o alienígena batzu zineten? Bueno, leku batzutan bazekiten, Paskanadak ere anuntziatzen dituelako, gero hainbat lekutan bizitaren ditu, adibidez, labeak zeudelako, antzineko euskaldunak, labeak zituztelako orduan bertako jendea gure eskai egoten zen, eakusteko, eta, genitu nalako, ez? Bai, baina egia da askotan, gu goizean irtetzen ginean, inoiz ez genekin nora iritsiko ginen lotara, ez genekin. Hori izaten zen, navigazioen araberako zerbait. Horregatik, normalian, iristen ginen nun baitea, eta horazten ginen, leku bat aurkitu nahian akanpatzeko, eta irrigitan ginen akanpatzeko, zen bertakoak oso esku zabalak zian. Eta danak insistitzen zuten gu beraien etxetara joteko, baina danak, eta guk ez genuela nahi. Eta askotan joten ginen lotara, haien etxetara, rantzalen etxetara. Kiston, ilusio egiten ziren hor gu ikustea, hor leku bakartia dira. Eta oso bitxia ezkan baita ere, adibidez, leku batzutan, xabiltzen igual, ondartza batea edo, baina arrantzalek eta non izatu eta etorri gure etxera edo, baina netzako hola pixka bat zeana edo agarrena izaten zen batzutan, erosketak inadizten ditula, adibidez, edo sagarrak edo, gure janaria zen, dana hemendik eramandakoa, hau da, okin batzuk intzizkiguten garaietako ogiak bilare eta gogor-gogorrak, urreiazpikoak, gazta, garaietan jaten zena. Baina gero janari freskoa, sagarrak eta, adibidez, han erosten denitun, nun erosten denitun, supermerkatutan. Imaginatu, 16. mendeko, arroparekin, usaiarekin. Igual ez dugu azaldu. Usaiarekin, eta supermerkatutan, baina Gorete salen aipatu dezu uriarena, zure kezka hori zala, gara ez dugu igual esan, gure gorete zala, Pirinioetako hauntzaren azala, larrua. Osea, zan, benetan, organikoa, beldurgarria. Gorete eta gure ezakua eta gure mantara. Hola iristen ginen supermerkatura, larruz jantzita. Osea, baina, hola, espektakularra, benetan. Bueno, politizan jendeak, hemen ez dakit hausartuko ginen galtzen ginen jendea, etortzen zen da, nun izatu uste, zergatik izatu zorla jantzita, baina ez edo, ostras, guk ez nuke hori egin gara, eta zergatik eta usaiak. Usaiak, gu 2 hilabetetan ez ginen dutxatu, ez ginen dutxatu 2 hilabetetan. Hola, Bainatu. Ez gurotzazan eta arropa ez genuen garbitu, ere. Hola, orduan, imagina zaitezte, gu gure etxalupan, itxas zabalian ondo, behan gero egokitzen zitza egunean, jun behar genuela supermerkatura, pentsa, espektakulo olfatikoa ez, usaiara. Ere zen urbiltzen zen. Eta gainea hori, eta arropa hori zergatik, eta orduan aukera politia ezan, aukera ematen zizulako, kontatzeko zertan eginen, etzala... Eta oso gozorrotza zineten baldintzaia betetzen, edo supermerkatuan pizza bat erosten zenuten 16. mendeko pizza bat. Bera, batzuen etxeetan ginenean jaten ematen ziguten, prestatzen zutena. Baina gu, bestela, lapiko handi bat eraman genuen, gaurrezkoa, eta horre izaten genituen beratzen hilarrak eta
babak eta bakailua olako janaria, eta hori jaten genuen. Normalen desberdinak jaten genuen, norbaitek bere etxera gomidatzen bagindun, normalen guk afarien, askotan edo, guk erosiko du afaria eta guk eskaintzen genien beraiek etxea, baina askotan egin genuen, guk afaria ingo dugu, eta ez? Baina ez dela, arraia behin oso politu izan zen zera, bakaia berena arrantzale batzuk eman zigutela, ez dela. Laster hasiko gara galderak eta egiten nahi baduzue, gauz asko da oraindik hitz egiteko, baina gai honi helduta. Haiek bazekiten, uste dut behin entzun nizula, Xabier, esplikatzen zenietenean, Euskaldunen historia horren atzetik ari zinetela, uste dut noizbait kontatu zenun norbaitek uste arraro bat zeukala Euskaldunen inguruan, ez dakit gogoratzen duzun zer esaten dudan. Ez dakite ondo gogoratzen dudan. Batzuk bai, Kanadan ez dakit, batzuk badakate kontzientzia Euskaldunak izan zirela Europatik joandako lehenengoetakoak anibili zirenak, eta lehenengo, ez dakite, herrialde horren, Bueno, gauza da gu olako parajetara juten geranian, esate dute, nungo azate Basque, Basque Country, eta egia esan, jende gehienak ez daki, zer dan Basque, ez dakit, esplikatu behar da, narroio bat. Uste dugu igual, ezagunagoa gehala, baina ez. Eta argia da, ez diogulako eusten gure historiari, gure historia da, izan barko litzakik izton pasaportia, baina ez da. Orduan, kontua da, batzutan, badaudela baten bat badagoela aurkitzen dezu, ez, adakiena. Eta bai, Terranoban, ezagutu genula pertsona bat, bere aitonak edo esaten ziola, euskaldunak, juten ziala kostalde horretara, bakaiutara, kasu hortan, egoaldean ginelako, eta euskaldunak ziala bakarrak edo aurrenekoak bakaioa lehortzen. Hori bazekin arek. Gero ere bai, aukera izan genuen reserva indiar bat bizitatzeko, horren ginen pare bat egun hola, eta zautu genuen reservako jefia, John Joe Shark, baina gure apaizako beto pelikulan agertzen da. Eta eskora bat oparitu zigun, eta berak bai esan zigun, bere ahozko tradizioan goatzen diala euskaldunekin. Badakitela euskaldunekin lan egiten zutela. Euskaldunekin elkarrekin nabigatzen zutela eta ikasi zutela gure galeietan nabigatzen. Hori oso sartuta dute. Eta ero esan ziguten, migmaktarrak eta euskalduna bagenula ezaugarri bat beste indiarrak eta beste europearrak ez zutena. Eta ginela bakarrak, moldatzen ginela lainon artean nabigatzen. Eta migmaktarrak ere bai. Beste indiarra baina jaioa ziela hortan. Hola bota zigun eta gukola jaso genuen. Nik gogoratzen dudana da, zuk agian noiz da kontatutakoa da, norbaitek etxean entzun da zeukala euskaldunei buruz, baina iaia fantasiazko personaje batzu balira bezala, mitologiakoak, ez, edo elfoak bezala, edo euskaldunak, eta esan zenutenean benetakoak zinetela euskalduna, beraretzat izan zela, deskubritzea bezala, urtzaroko personaje fantastiko batzuk benetan existizan zirela. Bai, olakoa zigero badago mito batzu daude, ze hor badago inguru hietan guatzen naiz nuntzan, hor badago fenomeno bat eta dago Basque izeneko abizena. Basque. Orduan dira, inork ez daki, inork etzekien oso ondo, jende asko dago Basque izena duena eta ez daki zer dan Basque, baina beste batzuk bai, eta hor nasketa bat basortu da, eta orduan batzuk ez dakite, etzekiten oso argi zertzan euskalduna izatea, ez egiazko edo fikziozko zerbait. Bai gertatu zitzaigun, beste herri txiki batean, handikan ez oso urruti, handikan esate Euskal Irlatik, Ilo Basque deitzen den leku bat. Iritsi ginen herri txiki batean, gire pare bat egun, eta santzi guten herri hori dala bakarra Kanada osoan bakaio burua jaten dituena. Eta hori bazekitela euskaldunen gandik jasotako zerbait zala, bakaio burua. Zagin zuen, jan izan dituzue, baina ni zalea naiz. Bakaio buruak. Eta bera.
hori ere jaso den, nolako bitxikeri batzuk, bai. Bueno, ez dakit, nahi bazuen alderrik egin, komentariorik, zaratutu, nahi zuen. Arriskula nabarmenik pasa zenuten? Nabarmenik? Ez, holako espedizio luzeetan, eta batzuk bizi izan ditugu, gertatzen dena da, itsasoko egoera guztiak edo gehienak bizitzeko aukera izaten dezula. Egun lasaiak eta egun mugituak eta oso mugituak ere bai. Egoatzen izan dituen batzuk Terranobako kostaldean, sekulako abiadura, olatu ondien artean abiatu genuen eta bai. Baina zertatzen da, guk egia esan gaur egun dakago bantai bat eta da internet dagola eta dago partia eta partia gero eta zehatzagoa da. Eta orduan, horre, claro, 16. mendeko bizipen baten atzean genbilen, baina aldi berean, segurtasunari begira ere, internet erabiltzen genuen, genuen nian behintzat, ez? Eta guretzat oso lagungarri izan zen hori. Eta, claro, ez ditugu hartu nahi arrisku batzu, igual bidera emango gaitu ustenak, ez? Gero, esan behar da betara, Pars Kanadak asko lagundu zigula eta jarraipen hain zigun denbora guztian, eta hik ere asko keskatzen ziren eta esaten ziguten ere, kontuz, ez dakiz eta horren batutan gehiagita dana, pero, bueno, baina jarraipena izan zen oso. Bai. Ni anemiren markatu. Ni ezkabezala nola sentitu zinen espedizioan edo ere prestakuntzan, gero bidaian, nola... Bueno, joan ginen guztiak netzako kideak ziren, lehendik esagunak ziren, eta badakit, Albaola kuretidanik izan du, nik esan behar orokorrean, nire bizitza osoan, oso suerta handi izan dut, irakaskuntzatik nator, eta irakaskuntza nahiko mundu femenino da, edo, orduan, hori batetik, eta gero nire inguruko Albaola edo lagunak edo nahiko ingurune errespetuzu izan da. Orduan, joan ginen lagunak, Albaolatik, panekien errespetar orduan nintzen beste bat. Eta, bai, nik ez dakit gaina olakotan galdera hori beti egiten dizute, eta ulertzen dut galdera hori. Bat, nola juten zea, eta nik joan kide guztikin ezaguna nituen, eta banekien ze giro egongo zen. Eta gero hori, oso antzaudenean, esabik esan duen bezala, zaude, denbora guztian lanean, arraunean, eta zea beste bat. Ni hor etzea konstiente, eske ni emakumean naiz, eta ez, arraunin behar da, eta bela etxatu behar danen, orduan, ez dakit, ez diztu, zea beste bat, ekipoko beste bat. Parte hartzea bultzatzen dugu, Albaolatik guetzat oso importantea izan da beti hori, oso konstientea gara, Albaolan batetik itxasontziak ere egitzen ditugu, eta hori oso sektore maskulinizatu izan da, neskak ez dira sekula egon itxasontziak ere egitzen, eta gauza bere itxasuan. Guasi ginenean, badula 20 bat urte, guetzat funtsezko helburu bat zan, hori dana aldatzea, ez? Noski, beti iraganari begira, baina, gaurkotasun formatu batekin. Eta, egia esan, txalupa hortan 7 ginen, eta 7tik bakar bat zan emakumezkoa, ane. Baina, gero, beste espedizio batean, Irlandari buelta oso eman geniola, eta kriston abentura izan zan hori bai. Baina ikusten, agian gehiengoa emakumezkoa izan zen, ez? Espedizio hortan, ez? Eta larruzkontzia... Eta hori bai, gehiena, hor Irlandari buelta osoa, ere 2000 kilometro, 6 bat aste ere bai, kasualki, Kanadako distantzia berdintxua, eta hor, gehienak, neskak. Eta guretzat importantea da, eta gainera ziren gari batzuk, oindikan etzegoela neskak trainerurik hemen, etzegoen, eta beira, eta guatzen naiz nola, hori bultzatzeko urte batzuk aurretik, anek eta beste neskak antolatzen zuten, Albaolaren traineru hartu, neskez bete eta kontxara etortzen zian, baldarrikatzeko, hori bultzatzeko, eta
gaur egun oso normalizatu dago, baina batzen naiz, Pasaian dola 20 urte neskak gure traineruan, arraunean hasi zirenean, entzuten egitun komentarioa lehorretik eta keinuak eta hola, Bai, bakarrik ikustean neskak eta mutilak trainerun berean, iruditzen zitzaien gainera, respeto faltaz. Arraunekiko zeste... Eta beraz izan zinen lehenengo patroia. Eta hori ere, goatzen naiz, izan zara beste astindu bat askorentzat. Duela esain aspaldi, duela 12 urte olako zerbait, goatzen naiz, eta berano aldatu dandana, Jo horatzen Pasaian entzuna kalian, hartan, bi izasemek, ez dakik gana, baina, hori ezin dira, eta, hori neskak eta mutilek ibiltzian ontzi hori. Bai. Hori izan bereizgarria. Neskak eta mutilek ibiltzian ontzi hori. Bueno, orduan guk ditugun abentura horiek eta egiten dugun lana, taka helburu bat, dara itsasondarearen berreskurapena eta ezagutzera matea, baina guretzat importantea da, gure ondarea erabiltzea, tresna bezala, beste balore batzuk lantzeko aldi berean. Eta hortan gabiltza eta guretzat importantea da. Nik uste horrekin lortzen duzuna, eta egin daiteken gauzarik netzako importantena dela, normaltasuna ematea. Jende oitzea, hasieran, gu mutilak eta neskak, traineru berean, arraunean, baina gero, hori, egunero denean, edo maiz denean, jada, hau da, nik uste gauzietan ingar dela normalizatu, eta egin, eta emakume patruia, eta guain gehiago dira. Eta guain, arraunari daude neskak direnak, eta kriston zeak egiten ez. Orduan nik uste, hori dala, egintan normalizatu. Honekin lotuta, batzutan, uste dut, igual, herri arrantzalenetan ere, eta traineroen inguruan dabiltzanetan ere, gure kulturaren ezagutza falta handia izan da, beti ez esan duzu, seinalatu edo barra egiten zuta, grazia egiten ziela emakumeen horrek, uste duzu kontatzen zenuela batzutan, belarekin ikusterakoan trainerua, ridikuloa irutzen zitzaiela, arropa zintzilikatzeko otezen, jakin gabe. Hori izan zen, kontxa egun batian, goatzen naiz, telebistako komentaristako batek esan zuen, eta bera zen trainero arrarua, hori izan zen duela 20 bat urte, hola, traineroa kontua da, trainero gora eta bera, baina da, 19. mendeko trainero bat gukin genuena, alegia arrantzaleen trainerua, arrantzalako traineru bat dana. Trainerua da, baina, ez daka gaur egungo traineruen tankera bera, ez? Baditu ezaugarri batzuk, mailua arraun, baina belak ere behi baditu. Arraunlari horiek, arrantzale horiek, etzien txoruak, eta aizea zegoenien alde, bazuten bela altxatzeko, eta oso lagungarria da, sekulako distantziak nabigatu ditugu hola. Eta kontua da, hona iritsi ginean, trainero horrekin, segurazki aurreneko aldia izango zen, eta komentaristak esan zuen, da trainero hori belakin, eta hori segurazki tenderete bat dala, arroba zintzilik hartzeko, oso modu txoruan, goazen, grazia intzigun, segu entzuten nahi ginen. Baina hori sumatu izan duzu, hemen kultura falta hori, historiaren ezagutza falta hori, erakunden aldetik babesa, uste dut batzutan esaten zutela zergatik subentzionatu behar zituzten zuen oporrak, adibidez, olakoak hori aldatu da, pertzepzio hori egin duzuen lanarekin? Bai, aldatu da ziaro, gu hasi ginenean gure lanarekin, xume, hor San Juanen gauen San Pedro moden bezala, bere gaian San Juanen, lokaltxo bat sortu genuen, horre etortzen zen jende ikusten olari ginen, baina nahiko estrabagantia, ez duen zertan egia, gauza arrarua, ez? Eta kontua da, Kanadako asuntorrekin, Kanadako gobernuaren laguntzarekin eta haiek kontabilizatuta, Kanadako 80 mediotan hitz egin zen euskal historiataz, gure espedizioataz, 80 mediotan, telebistak izten ginen lekuetara, irratia, telebista askotan, eta irtetzeko momentuan, iristsi ginen momentuan, 80 medio Kanadan, Kanada G7 ez, da herri bat potentia ez. Eta gu, transporterako, kontenedore bat fletatu behar izan genuen, txalupera mateko, eta bioia, eta lafun behar dezu, eta zoritxan, politikari batek, esan zuen,
guez gaude hemen inorren oporrak pagatzeko, bueno, hola ikusi zunarek, eta, bueno, oso ondo ez badu eman nahi, bere aukera da, esan ez dugu inor behartuko, baina, bueno, bai ikusi izan degula batzutan sensibilitate falta bat, baina egia esan, bada jada ibilbide bat egin deguna, eta jende desente etortzen zaigu, interesa ere gero eta handiagoa da, medio asko etortzen dira gure gana, eta, bueno, ari gera, gure historia, historia unibertsalaren mapan jartzen, ze izan gera, ematen ez badu ere, euskaldunak izan gera zerbait, eta horrek erakusten du izaten jarraitu dezakegula, ez? Hau da, historia potente bat izan dugu, handiak izan dira gure aurrekoak, Elkano, pixkat, niretzat gore handi bat da, gaur egun, Elkano berri bat bezala orkestu izatea, baina beste alde bat dira, puro amateiz, ematen du, konparaketa izan detikela Riko Trikitilaria eta Beethoven artean, ez? Kasuntan zein. Bueno, baina, ala ere, gogora handi bat da. Baina, ze gertatzen da, ostras, Elkano niretza dala munduko personairik garrantzitsunetako bat, igual ez, baina geografikoki, bidaietan eta deskubrimendutan, askotan aipatzen da, Shackleton eta Scott eta Amundsen eta hauetanak, ez? Gehien daniela anglosajoiak eta la, ostras. Eta Elkano, oiei, bueno, ez da izen bat buelta ematen dizki. Elkano da mundu hontan, egondan, itxas esploratzailerik handiena, zalantzarik gabe. Osea, munduari aurreneko aldiz bira ematea hori da espektakulara. Ez geha, eta euskaldunak ez geha konturatzen hortaz. Zoritxarrez, bueno, euskaldun batzu, ala ere osartzen dienak Elkano difamatzea eta bai, ez dute soportatzen, foroarekin enbartitu izana eta olago kontua, beste garai batzu zian eta zer ez. Orduan hori, nik uste guri dagokigula, guri itxas memoria bizirik mantentzea, bere lekuan jartzea, eta erakustea munduari oso arro gaudela, guta ez arro gaude. Hori da, ez? Nik alare, ez da mundu horietan arroz. Baina, pizkat, lehen mazuk esan dezun hori, hasierak etzian errezen izan, eta zuk aipatezu Elkano, baina pertsona batek, kasontan eukitzea, ideia haingarbi, hasieratik haingarbi, zen nahizun, nora nahizun, zein zan helburua, hau da, euskal historia aditzera matea, haingarbi, eta enbeste traban gainetik, porque trabak guain oso horreza ikusten da, eta albaola, baina horrekiko hasieran marzian, eta hor nik uste dut, Xabiren papera izan dela, ze garbi hasieratik, eta zenbat, oztopon gainetik, bat gainditu, beste gainditu, inoiz amore eman gabe, baita garai txarrenetan ere. Orduan, nik uste Elkano asko dira Xabirrek. Elkanito jarriko dugu. Ni deitzen diot Elkanikaz. Sevillanoak, zoritxarrez dakitzen duten gurekin, zoritxarrez batzuk, sevillano batzuk, eta, bueno, ez dakit, ezin gaituzte ikusi, nahi pena ematen diz, egia zen euskalduna garaioetan Sevillano potentziala egunero. Eta orduan batxean bezala sentituko ziren Sevillan, eta baina, hor erakunde bat, erabaki zuena, mundu bira famatzeko sortu bertzuela la red de ciudades magallánicas. Magallánicas, Elkánicas. Dio, izan barko litzakela. Zori broma bada, baina Sevillan ere bai, ostras, Magallanes, mundu bira, la red de ciudades magallánicas, mundu biraren testu inguruan hori zelo txagakeria da. Benetan, zelo txagabekeria da. Eta ez da ezer gertatzen. Eta guk usten digu, eta ez dugu purrustarik egiten. Hori, ez da gau barkamenik. Ez da posible. Ez dugu defendatzen guria dana. Ez dugu sinisten, gugan. Hori da, autoestima pixka falta zaigu, nire ustetan. Hori da. Amerikanagoak izan behar dugu horretan. Jakina. Bueno, azteko, amazigarren edeko euskalduna eta Elkano ziran gaur egungo amerikanoak zaratzen gabe. Emprendedoreenak, kementsuenak, amazigarren edeko euskaldunak izango zian beldurgarriak.
benetan, osea, horiek izango zian, baina animali batzuk, eta mugagabeko jendia. Bere ondaria argi guztien du. Batzutan pena daukazu, berandu jaio zea? Bai. Nik gara disfrutatuko nuke elkanorekin batera, eta behietan, baleetan, bai, egia da. Eta baude pelikula horiek ez. Eta aldun guztietan hartzen dut dituko nadako de barroak eta jantzitzen. Baude pelikula viaje al futuro, al pasado, eta baude pelikulak tarteka, ez da. Horako zerbait balego, hubo nintzen ni ikustean nola iten zituzten. Apaizako beto hori zen? Bueno, hori zen, bai. Denbora, makina. Baina gustatuko nintzen ikustean nola iten zuten, nola iten zuten. Bai. Galderarik, hola. Niko bat daukat, Argentina leku askotan, kaleen izenak zirela jartzen Juan Sebastián del Cano. Adibidez izena del Cano, hori ikusi izan dut, uste dut ezakin nahiko normala den. Uste behatora sinatzen zure, bai, ez? Danetik. Bai, danetik, bai. Ni uste eta zibet degula, Nando de Magallanes. Adibidez. San Fernando izenare gazteneratuta pasatzen dago, San Fernando. Magallanes. Bai, batzuk bai problema dute gure jartzen diogunean elkan hori K, ohituta gaude, K jartzen zaio, elkano auzoa ere kakin idazten dalako gaur egun, eta bueno, joera hori dakagu, ez? Eta batzuei gaizki iruditzen zaie. Bueno, asuntua da, horiek ere zutela erreparorik izaten, beraien portugesei izen aldatzeko. Estebao Gómez da Esteban Gómez. Espainolak gari hortan, amasigarren mendean, ala idazten zuten haren izena. Bueno, eta Isabel de Inglaterra zaten dago. Bai, orduan, baina ematen du guk. Fe hori, kakin aldatzen dugunean, kriston pekatu gala ematen du, batzuentzako, hori iritsi zaigu ere bai, orduan, bai iritsi zaigu, osea, gaizki bezala. Bueno, ez dakit nik, zein behar dugu. Ez da hori izango batalla nagusi. Ez inolaz ere, nik ez dio garrantzirik ematen ala ere izenari, ni neuk idatzi ezaget elkano zekin ere bai, problemari gabe. Igual, habien komentario pixkat bezala, nire esperientzia da, nola, joko jende etortzen zen Donostira, elkano izena, erabat ez dutela ezagutzen eta beti, galdetzen duten galdera beti izaten dago, Magallanes izan zen, el primer hombre que circunavegó, beti Magallanes izaten da, en el caso de que sepan algo, el mejor de los casos. Inoiz, elkano, eta hauten ere Hamburgon egon naiz eta zubi bat zegoen, el primer hombre que circunavegó el mundo fue Magallanes, como oficial, hau miseria. Orduan, sensazio hori daukazute edo zer egin dezakegu gehiago zabaltzeko edo? Sensazioa erabatekoa eta gaina esango dizut. Larriagoa da ikusten dezunean hori bera nazioarteko itsas museoen testinguruetan. Askotan egokitzen zaigu, konferentziak ematen ditugulan hemenka eta museoetako jendeakin elkartzen gehala, eta inork ez du elkano ezagutzen, inork ez. Elkano ez da bat ere ezaguna, eta hori oso larria da. Hori da oso larria, eta hori gure ardura da. Ajola batzu gera, hola da, hola asumitu behar dugu, ez dago barkamenik, eta ez dakizin behar dugu gure herria prestigiatzeko. Benetan, mugarria handi bat izan zen, elkano egintzuna, gero urdanetak egintzuena, bestek ere egintzutena, bueno, ikaragarria da gure itsas historia, ikaragarria da. Eta, bueno, utzita daukagu, batek jakingo du zergatikan, Xabier hemen daukagu historialaria, itsas historialaria da, beha kontatze ditunak ikaragarriak, eta ez zaio kasorik egiten. Ze pena? Liburutan ere, askotan ez azaltzen, egin dira gutxi baritu dute olako liburuzka, potolo bat, ontzi gintzai buruz, historiaren hasieratik, eta Euskaldun nahi buruz, balearen izan asaltzen da montuaz, azten da esplikatzen dut, en aquel tiempo los mejores eran los vascos. Eta esan horrekin ja, los vascos likidatu ditu. Eta gero, lehen mundu bira ipatzen duenean, pues Magallanes empezó, luego no consiguió, murió en el intento y solo llegó un barco.
badirudi, oncerin bakarrik iritsala zera, y solo llegó, Magallanes no pudo completar, y solo llegó un barro. Xabier, historialari bezala ikusten duzu fundamenturik hori ala izateko, esan zergatik izan den horrela, zergatik zer da, badakite galdera komplejoa dela. Pentsatzen dut, baina igual, esan ulertzeko hau zergatik gertatu den, ez da izango konplot mundial bat euskaldunen kontra, ze arrazoi gaude da? Bueno, danetik gau, baina nik uste hemen esan dituztenak da arrazoi nagusiak gaur egun. Porque ez gaziko, guen dela 20 urte ze pasatzen, o guen dela 40 urte, o guen dela 50 urte. Gaur egunia ze gertatzea, ez? Eta gaur egunia, hemen gaude, Mendeurrenian buruta belarri, suposatzen da gaudela, fundazio bat ere sortu da, benetan, zuek ikusten dezute herri honetan denok hartu degula bandera hori? Ikusten dezute benetan horrek? Ez. Ez. Dugu hartugu hemen erakusketa jarri dugu, eta hemen aigea 21. mendeko elkanoak ekartzen. Zima laun gaude, 25 laun. Eta zima da bezen. Egi jala horreko itzaldetan jende gehiago egon da, baina esan nahi dut, ez dugu simiztena, azkenean ikaitatu egez, ez egin nola esan egen, komplejos beteta autoestima faltako arribar ditu, eta hala da. Eta diskurso kritikoa zehitzea okazu, badago korronte kritiko bat, imperialismotik eta kritika egiten duena, hori zer da, gauza anakroniko, bueno, ez dakit. Bai, bueno, azkenean ikuspegi historiko batetik, ez daga, esankik edo ez buruik. Dalago, gaur eguneko mundu ulertzeko era batetik, saiatzea, esatia, eske haietan zian antidemokratak, terroristak, eta ez dakize. Hori batetik. Justiziaren aldetik, haigea juzgatzen, juizioik egin gabe, hildakoak juzgatzen egea. Bueno, bortxatzadia gomentzen bidetik, juzgatu berko dezu, ez? Eta moralan aldetik, moralan aldetik gane bali baditu juzgatu, nik uste, haie juzgatzen hasi beharrian hasi beharko genuke, gure mundu komodo hau zergatik alda nahi mundu komodua. Eta ausardi izan behar dezuk gaur egungo goxotasunetik, elkano bat aparil jartzia. Bai, eta goxotasun horre presio bat du nian mundu guztian. Gure goxotasunaren azpilean daun piramidia da, beste guztien sufrimentua. Orduan, markatu baina, como San Francisco de Asís, ponten pelotas y tírate al monte y luego señala a los demás, la ciudadano bizizaz, bueno, ez da hit, ez? Sima baina hori beste gai bada, goazen. Nik bai, hitzeit dituzute, batez ere Terranovako gaia hitzeit dituzute, hemen galderatxo bat, eta gero beste gara egizuetik. Zer izan zen gogorragua? Terranovako apaisago betu espedizio hori, edo Irlandaren itzuli gura? Biak izan zian nahiko komplexuak, ez? Jakiteko, baina hori izan zen, arraunian baita ere, braineruan baita ere. Bai, apaisago betu 2006an egin genuen Kanadakoa, eta 2003an, irurte horretik, egin genuen Irlandakoa. Irlandakoa oso proiektu polita izan zen, pakeren aldeko navigazio bat izan zen, hango irlandar batzuk gonbidatuta. Pake prozesuan sartu zirenian, gua indikan gatazka bizian ginela, esan ziguten, zuek gua hoitera goaz, zuek igual beharra dakatute bai. Navigating peace, hau da, pakeren aldeko navigazioa, oso polita izan zen, haiek ere bazuten gure estiloko traineru bat, pixka beste ezaugarri batzukin, baina Namai metropoluzera zuen arraunian zein belakin nabigatzeko Irlandako txalupa bat. Eta bi ontzik, elkarrekin, Irlandarrak eta Euskaldunak, pakea aldarrikatuz eta elkarri bizitza aldarrikatuz, buelta osoa eman genuen. Latzena, izan zen hemengo harrera. Ze inork etzan eroso sentitzen gure proiektuarekin. Hasi zian, zenbat etiketa jarri zizkiduten, que
son del Carri, que son los remeros de Ibarretxe. Arabako, Garaiontako Arabako diputatu nagusiaren hitzetik, zantzun, txatik, los remeros de Ibarretxe. Beste batzuk, nido de batasunos. Agua dituta, ez dugula inoiz inolako adierazpen politikorik egin, eta ez dugu egingo, hemen albolan bakoitza ditu bere ideiak, eta bostakola eta denetik dago, baina. Gonbidatzen digut Irlandarrak, pakean alde nabigatzeko, eta okerrena hemen. Okerre benetan lotxagarri izan zen, Bai, orduan, bueno, sin más. Nahiago ditut ekaitzak. Dungua gogorragoak. Gogorragoak, biak izan zian oso gogorrak. Navegazio aldetik, bai, egoera gogorrak, nik uste Kanadako beste komponente isolatuago, beste... Bai, egia da, isolatuago ginen. Txikiago sentitzen ginen Kanadan, Irlandan baino. Egia da, bai. Gero itxasuan, bai, egoera gogorrak ekaitzak eta bietan, baina antzaude... Bai, eta gainea Labradorretik hurbiltzen ari ginela are gehiago, jasan Artikotik nahiko gertu ginen. Baina ez dakit okerreako edo honeako. Bai. Zena horrek ere asko gehiago sartzarazten dut. Ez dakit, nik horre menaiek ditut, lehen esaten hona ez, ezke paraje hori dia, duela amasei mende bezalakoak. Igual, horrek asko aportatzen dut. Gero bigarren galdera da, ja teknologiak izarriko zidea gana, 16. mendeko teknologiak. Porque no egitatu zute, nola, hain zuzen, 16. mendeko ontzi baten erreplikakin nola egintzen duten apaizako beto, zu itxasoratzean ean ontzi batian, nola be, konfiantza gara zu ontzi horren gan, ez? Eta orduan, jutezea, atuneta, edo jutezea belagin, zuek Xabier Radiez, Atlantikoain bat alditan zeharkatu dek, eta bar, eta gero beste gai bat ere esango jate, baina esan adiak, bitarteko teknologiko jegortzeuk, ez? Ontzi aproposak, eta bar, eta zuek sinaten en una cáscara de nuez del siglo XVI, ziurtasuna transmititzen du, ni nire jakintze sensazio ematen ditun ikuspegi hortatik gan. Hau da, benetan, ostras, ontzi hone, kriston olatua pasaizki jau, eta ere olatu ikazartu, Bueno, zalantzari gai, guk kriston suerteak hau, eta nik benetan sinisten dut gure itxasontziak, zegu errepikak ere egitzen ditugu, diala munduko onenak. Bale, zergatik esatet hori, batetik itxasoatu beranean oso ibilera oso ona dutelako, baina gero, hanekin ere bai, eta loalatarrekin askotan ia urtero juten gara itxas festivaletara. Nazioarteko itxas festivaletara, ez pasaiako bezalakoa, baizik eta Bresteko adibidez, zuk ezautzen dezuna, 2000 itxasontzien artean, 2000, leku guztietakoak elkartzen gara hor. Eta alako batean, uste dituzu, gure ezaguarriak dituzten beste txalupen onduan jartzen zea, eta danak atzean utzi dituzu. Atzean. Danak. Hane? Nire bizutan bitan. Bai, zuere. Bitan nire naiz traineru batean. Lehenengo izan zen Bretañan hauekin, bizitzan lehenengo aldian irabazik nuen karrera, nire palmaresa da, bai, zea bat eta irabazik. Ez da tripulazioan datik, era untzilla, benetan, gure itxaso oso exigentea da, izan da batez ere, eta horre egin behar zitzaion. Gure olatuei, gure itxasoari, eta hola garatu zen arkitektura bat, ontzi batzuk, ezin hobeak. Adibidez, Mutrikuko Antonio Gaztaineta izan zen, eta mundu guztiak onartzen du, munduko itxas arkitektorik onena. Are egiten zituen itxasontzirik, ederrenak, azkarrenak, onenak, baina izugarriak, nabioak, fragatak, denetarik, bere ontziak zian, gari hortako munduko onenak. Ostras, baleazaleen garaian ere bai. Euskal Herriko itxas teknologia izan da,
gorena. Eta hola da, ni, guk askotan jasotze ditugu bisitariak Albaolara. Urtzen dira, eta generalian ez dute hontaz ezer ezagutzen. Zatik, ez da lako landu. Jende asko etortzen da, pentsatuz, barneratuta du, Euskaldunak izan gehala, kakume batzuk. Zer izan dira Euskaldunak. Desgraziatu batzuk. Ez? Hori historian zehar. Emigratzera behartuta jundan jendia, eta hori ere izan gara. Baina, ostras, eta zu ginor baina beto dakizu zer izan da Euskal Herria, izan da leku bat izugarri aurreratua. Gu, itxasontzioi eraikitzen degunean gure iragan hori, gure jakinduri hori berpisten ari gara. Eta gero aukera dakagu, bertatik ezagutzeko, intimoki ezagutzeko nabigatuz.